bitxineri buruz bai izango zerbait. Eskaini edo eskatu zidatenean liburu hau ilustratzeko, udaratarian ginen eta aspaldiko partez nire buruari egin denion bi hilabetetako horraldiak biko nula. Beti eskantzea izkiatela nagoen udaran. Eta zan, tengoan bi hilabetetze, eta gero, garrantzuten esatea dut, baina irakasle eta marrazilari nahi ez. Ten bi hilabete. Eta eskaini zidatenean, pasa testoia polikoa, oso ondo gomar du testuak ilustratzeko, eta zen nintzen irakurtzen, eta zen, oso ondo dago. Eta graztia dauka, eta irakurtzen nintzen, ez nuna gustatzea, baina irakurtzen, eta nila parrez hasi nintzen, eta zen, nik ima. Eta gainera, beak aipatu du izendu batez ere protagonistari buruz, baina komentatu denun beste behin. Eta netzako zen pixkate liburuko arala. Lehenengo personak kontatuta dago, baina personaje pila eta personaje bakoitzak bere izaera oso markatu da, eta egoera oso xeneberriak, eta disfrutatzeko moduko zen marrazteak orduan disfrutatzeko moduko. Baina, esan nahi duen zen hori, onartu gara oso testu ondo zegoelako. Dituztean, agezizula. Eta marrazkiak ere agezizula. Beste kalderarik edo baldin gauze. Zai lauze urtetako dira? Nik uste, berez, pentsatu dagoela, 8 idatzi, 10... bere kasa irakurtzen dakiten aurrentzat, horretik marrazkien laguntza eskartzen. Hortik aurrera, bai.